Behin ez hemen nuen hemendik atea, pensatu mentzin, nik Madrida joan behar dit, joan behar dit Madrida. Hemen esaten mentzen tipuek, launak eta hola, Madriden arkibili, mote laborretatek dilek eta baizea, ez teko mesti izango mote da. Nahi nahi, baina han kartera patriken ematu alimake, zaka, osutu dilek, bai mote, mesti izango eta. Nahi, gutxikok, hori gutxikok. Hundek, Donostia, estazio bat da, trena hartuik. Hundek, aiatu Madrida, trenetik itxiek eta bazpade esko patriken sarruz da, baziek alian, sarruzo jo pixelia, portal batea sartuek, pixe indik, pragetan lautzi aztu, baziek alian. Hankizuen eskor. Barkatu baino, prakete egila da magik, nik atera hortu, betxez, hortu biak. Baziek aurrea, emakon batek, barkatu baino, jodan, praketa egila, hau katxo zarra, honi eragutsi alditzu, hau, ez dira, karterik goztuko ez, baziek aurrea eta, mutu guzio, barkatu baino, prakete egila, eta, mutortzik ina, eragutsi alditzu, alitzakan mendik, ez dira, karterik goztuko ez. Autobusan para da, Alcalá de Henares. Horra, mierdit. Autobusa hilotzen azte eta txoferak, arrautza bat piztan dakak, kagoen, besti hortu ziek.